Egunon jainkoak, ikusentzule maiteok, egibidean Jesusekin topo egitea dugu amets. Horregatik, evangelioa gogotsu bizi izan dutenak interesgarriak zaizkigu. Abuztuaren 11 gainean dugu, hain zuzen ere, Santa Clara aukeratu dugu gaurko hausnarketarako. Arantzazuko Frantziskotarren 500 urteak ospatzean, Asisko Frantziskoren eta Asisko Klararen idazlanen liburu hau oparitu ziguten, euskaraz edertu emana. Esker honez gaude Frantzisko eta Klara ezagutzeko altzor aparta honengatik. Klara 1184 urtean jaio zen hasi zen. 16 urte zituela entzuten dio lehenengo aldiz San Frantziskori. Ondoren elkarrizketa batzuk etorriko dira, eta Frantziskok agertzen dion Jesukristok erabat biluratuta usten dute Klara. Frantziskoren proiektuan parte hartu nahi du. 18 urterekin ezkontza proposamenak baztertu, eta gauez, familia izilean utzi eta bere burua jainkoari sagaratzen dio. Kristo apalari jarraitzeko asmo sendoz. Frantzisko du lagun, honek hilea mosten dio eta tunika iluna jantzi. Ondoko Bastiako emakumezko beneditarrekin izan zen epe apur batez. Eta ondoren Pantzoko emakume penitentzigileekin. Baina berehala Frantziskorekin hasi zuen San Damianen ibilbide monastiko berria. Geroztik, bien artean adiskidetasun zoragarria eta emankorra izan zuten. Frantzisko hil ondoren, Klarak haren goi asmoak leialki jarraituko ditu. Komentuan, 53 urtez bizi izan zen Klara. Horietatik 29 urte gaixotasun mingarrien artean. Sarri baino sarriago ohean. Azkenean, hil bezperan, iritzi zitzaion Klarari aita santuaren onarpena bere ordenarentzat. Lehen aldia zen Elizaren historian emakume batek emakumeentzat idatzitako erregela bat onartzen zela. Badazpada ere, Klarak testamentu hautsi zien aizpei bere benetako asmoa zertan zen argitzeko. Klararentzat kristau bizitza doain mistiko bat da. Azken ondorioetaraino bizi behar dena. Bere helburua, Jesukristo pobre eta apala onartu, maitatu eta jarraitu. Frantziskok erakutsi zigun bezala bere hitzetan. Edo beste modura batera esan da, evangelioa betetzea, aringarririk gabe, zenidetasun giro beroan. Badaki Kristoren maitasunak otoizlariaren barrua bete eta zoriontzu egiten duela. Klarak eskritura santua erabiltzen du Kristo ezagutzeko. Bere idatzietan, horri gutxi batzuk izan arren, Bibliako 334 aipamen ageri dira, eta denak zentzuz harira ekarriak. Klarak eukaristia du bizitzaren erdigune. Kristoren emazte honek senarraren presentzia maitekorra sentitzen du eukaristiaren aurrean. Frantziskok irakatsi zien, bizi zaitezte biziera eta pobretasun txit santu hoietan. Eta orain Klararen esaldi batzuk. Gorputzez ahul eta argalak izan arren, Frantziskok ikusten du gai garela edozein lan larrialdi edo irain gainditzeko gogo honez. Horregatik, gureganako maitasunak eraginda egin beharra hartu zuen bere gain. Gutaz, ardura, saiatua eta axola berezia izatea, bere anaiez bezalaxe. Klarak, elkar maitasunera deitzen ditu aizpak. Esaten die, gorde daitezela, inolako arrokeria, haundi uste, inbidia, diru goze, mundu honetako ardura eta axolatik, eta gaizki esate eta marmarrean aritzetik, tira-bira eta zatiketatik. Eta jarraitzen du gero. Aizpek leialki eta debozioz egin bezate lan. Guztientzat mesedegarri den lan egoki batean.
otoitz eta debozio santuaren espiritua ez itzaltzeko moduan. Andra bati, zaten dio, gehiegizko jan uste gogorrari ekin diozula jakindudanez, erregu eta eske egiten dizut jaunagan enelastana. Utz dezazula zurki eta zentzuz lastasun hori, era horretara bizia gordez jauna goretzi dezazun. Eta abadeza bertute eta ohitura honez jantzia izan dadila, neurritzua, onbera izpekin, ama on bat bere alabekin izan oiden bezala. Eta astean, behintzet deitu behar ditu bere aizpak kapitulura, eta trata bitza aizpa guztiekin batera monasterioaren mesede eta onerako izketatu beharrekoak. Izan ere, sarritan xumenari agertzen dio jaunak zer den onena. Pobrezan bizitzea erabakitzen du, eta badu pobrezak zerbait on. Kristo pobre egin baitzen, eta bere erreinura pobreak deitzen ditu. Pobreza horretan zoriontzu bizi gaitezke denok. Ez erosi edo hartu baratzetarako beharrezkoa den baino lur gehiago. Eta klarak Paragako Inez aizpari. Jarrezazu bihotza jainkoagan, eta zu zeu zoaz kontemplazioaren bidez, haren irudira eraberritzen. Jendearentzat klara, arreba, aizpa edo ama maitagarria da, eta guztiekin hurbila, alaia, gozoa, erakargarria. Kristoren mirabe apal eta andre pobreen zerbitzari honek, emakume maiteminduaren bihotza ageri du puntu-puntuan. Frantziskoren espiritualitatea sakondu du samurtasunez beterik. Emakumezko sortu zuelako eskerrak ematen dizkio jainkoari. Bere emakume izate betea evangelioaren goralpena bihurtu nahi du eta. Aita San Frantziskoren landaretxo xarmanta dugu Klara. Klara honetaz, miresmenez eta pozik aritu gara. Lagunok, urrengo txandara arte, ondo izan. Agur.